Maria Beloki dut izena eta psikologa naiz. Atarrabian jaio nintzen, Atarrabian hasi nintzen, urte batzuk kanpoan eman nituen, baina ez nuen aguantatu eta bueltatu nintzen Atarrabiara. Baina Bueno, pues nik psikologoa naizenez eta sortu dut espazio bat pertsonek haien alde emozionala edo landu ahal izateko, ez? Eta nola egiten dut edo zer eskaintzen dut? Pues eskaintzen dut terapia individuala, bai gazteekin, bai pertsona helduekin, baina gero ere komunitatea eta gauza komunitarioak eta elkarlanean egitea ere gustatzen zaidanez, ere bai proposatzen ditut ere talde tailerrak. Gorputz kontzientzia lantzeko tailerrak, edo, arlo emozionala garatzeko edo zein tailerra ere. Agian ni naiz, errudun bakarra, negarrari ateratzen laba. Egia esan, geroz eta jende gehiago eskatzen duela edo eskatzen ari didala euskeraz lan egitea. Eta bai, hasiera batean niri bazen zerbait kostatzen zitzaidana, baina azkenen aldian modu oso natural batean, jendeak ja deitzen didanean nik esaten dut bai, eta normalean ja erantzuten didate euskaraz, eta normalean, nabaritzen ari dut, azken jendearekin edo ari naizela euskaraz lan egiten. Gaur egun, 50% esango nuke egiten dudala lana euskaraz. Ezagutu nauzue eta noizbait nire laguntza behar baduzue animatzen zaituztet hona etortzera eta gainera euskaraz egiten.